Ai, behandu gabiltza, Mati, esan dizut. Baki, Luis, baina guandik anu bat joango atokila bostegun pasatzeko. Probatuko du, baina nik uste alperrik izango ala, eh? A ber. Ai, maitia. A ber, bai, begira, 2010 urteko aste santuan logela libreik baldo kasu esan agroturismun? 2010? Prometaneo? Bai, baki, nahiko behandu ibili gela denboakin, da larri, baino... 2010 kompleto dao. Planak denborakin prepatu behar dia. Bai, arrazo jazu. Beira, gauza bat eta bestia eta azkenian behan dutu dintzaigu, baino 2011-arako? Kompleto. Eta 2020-erako? Goraino, kompleto. Aste santuko erreserba, goizte egiten ditu jendiak. Ez nekatu, ez duta ezer aukituko. Beira, Matia, hartu dudan hobena, media pension. Osteunetik lanun batea. Eta igande hartu omen dago? Bueno, ondo, 2030ko aste santuako orduan. Ez, 2018ako. Hala ba, etxean pasabarko etxugu porra, maitia. Lastima. Baina bitartian zer egin ez dakegu, ez da? Egin zet? Ba, umetxo bat edola, zuketzen nahi tatxo izan nahi, Txin. Baina zaizea, Luis? A ber, Mondragon Universidad? Bai, beira, leku bat eskatu nahi dut gure semeantzako. Zenbat urte? Guainik ez da jaio. Elkarrik asko, bale. Ze? Kompleto. Oi!